Gaur Barakaldon bildu gara gure esku dagoko herri ekimena ba urrats bat berri bat egiteko. Gaur Barakaldoko adierazpen bat zabaldu dugu erabakitzeko eskubidearen alde. Asteburu honetan Euskal Herrian lehenengo olatua dator eta 34 herrik ba erabakiko dute galdeketa batean bere etorkizunari buruz. Laster urrengo urtean beste 64 herri gehiago ere egingo dute. Barakaldon urratsak egin nahi ditugu poliki poliki eta gaur bildu gara alde batetik hori adierazteko. Joango gara jende guztiengana, kuadriaka, taldeka adierazteko etorkizuna gure esku dagola eta erabakiko dugula gure estatus politikoa. Hori baina hori delako demokratikoena eta hori funtsezkoena dela. Ze hor gure bizitza kalitatea hor dago gure etorkizuna hain zuzen. Eta bueno, gaur mosaiko erraldoi bat egin dugu, erromeria eta jaia eta merienda eta gero ekarri dugu ona joan den urtean jostu genuen 100 oialak. Horiekin egin dugu mosaiko handi bat, 100 nik uste dut 100 pertsonekin, eta orain ba oialak berreskuratzen ari dira etxera eta taldetara eramanez. Beraz, nik uste dut jendea pozik dago, ze sentitzen da beharrezkoa dela herri ekimenak, jarduera unitarioak, non herria sentitzen den protagonista, non bakoitzak norberak sentitzen den protagonista, ze hori da gure filosofia, benetan etorkizuna gure esku dagoela.